Lantokiak basa mortu bihurtu dira pandemian. Tristura mandi fiskat ikustea baita horrela ez, ba, sartzea dena utxa, iluna, ba, pena bat izu. covid gertu arte, Euskal Enpresen euneko bost ari ziren telelanean. Kalidade azkenen, e, kalidade gehiago irabazietela esperientzionekin, azkenen, ba, unbek gehiago ikusten ditut, eta lanea leno etortzeko ba, denbora bat galtzen nun hiru jabete ondoren ehuneko hogeita hamabostera igo da lantegiko purua. Momentu honetan hiru egun egiten ditut idekotik lan eta bi egun egiten ditut etxetik. Niretza telelanaren onurarik handiena, ordutegiaren malgutasuna da. Lana eta bizitza pertsonala kontsiliatzeko erronka informatikoa eta antolakuntzaldetik. Dela tenemos miles de personas simultaneamente trabajando, ¿no? Milla kalagunari dira aldi sarean lanean, horregatik segurtasuna ezinbestekoa da eraso asko izaten ari dira. Molko importante, están subiendo los ciberataques. Egoerak behartuta heldu dena geratzeko bidean da orain. Gure agurrekuspenen arabera, ez ba, era jasangarri batean ehuneko hogeita bosta e, egin daiteke. Absentismoa jetxi egiten da, estres maila ere bai jetxi egiten da. Araudia behar da ordea lan baldintzen kontrola, eskubideak errespetatzeko. Ordutegiak ezarri barko ditugu edo arautu barko ditugu, pixkate norberaren bizitza personala eta laneko orduak pixkat bere iztu alizateko. Telelanak badu mugarik, ezin ez da sektore guztietan bultzatu. Gure aktibidadea muntaia da lan eurri ondi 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 batean, batzuen eta beste arteko harrakalorrake bai ba nola iteko kezka bat sortzen dugu Gehienek sistema misto baten alde egiten dute Nik uste dut pertsonen arteko harremanak funtsezkoak direla uh -huh. ere lan arloan, ez? Kele lana ondo dago, nik uste dut hori esan dudanez modelo hibrido batetara joango uh -huh. garela. Igoera zailenetan ere zer ikasia badenez, telelana berritasuna izan daiteke hemendik aurrera.